Bakarrik bizi zara, lagunekin, familian? Bakarrik. Familiakin. Momentu honetan nire aitarekin. Ni familiakin bizi naiz. Eta inoiz bizi izan zara bakarrik? Ez, nik ez. Bikotekidearekin, bakarrik ez naiz inoiz ere bizi izan, eta ez litzaidake gustatuko bakarrik bizitzea. Bai, neskiakin hasi aurretik bakarrik bizi izan naiz, eta, bueno, esan denbora asko izan, baina ventaja desventaja, ez da hit, desberdina. Ni oinarte ondo, 10 urtin bakarri nago, baina gainin dauzke eta labak, Orduan ezin leikeke jau. Bueno, gaztia izaten basa, hobeto, zitzen dozu zure bizitza eta hori, baina, bueno, bakardadia diferentia da, edadiakin eta hori eukitzia ja ziero diferentia da. Behar du, beharra, gauza mordoa eta orduan behar dute jende inguruan. Ez naiz inoiz bakarri bizi. Bueno, bentaja bazkenean zure norma euskazu, zuk aldo zu inauzuna, eta desbentaja igual bakarrik sentitu alzala. Momentu batzutan gaizki zarean ezin duzu laguntzazkau familixia, hor gertuan daukazula edo lagunei edo. Depende, nire ustez txarroa bizitza igual pertsona bat bakarrik gaztoren arabera. Igual gehien bat gazteen inguruan ez da komen igual diru oso gutxi bali madukazu komeni igual beste pertsona batzuekin hartzea, igual gastuak partekatzeko tola. Eta inguruan baduzu bakarrik bizi den beste norbait ere? Bai, laguneke bakarri bizi dinak, alargune dauzke. Ez, momentuen ez gogoratzen. Bai, nire alaba bakarrik bizi da. Nik ez. Ez, bakarrik ez. Ni dakitela ez. Eustaten azken datuen arabera, lehen aldiz, daude etxe bizitza gehiago. Pertsona bat bakarrik bizi direnak, familiak edo pertsona bat baino gehiagokoak. Zer iruditzen zaizu datu hori? Nekixela eta, zer pentsago ematen da bena, ez? Eske, gaztik edana bakarri nahi dube. Leheno gure gazte denboran, 3 familitere bizi zen ziren, nahi etzitzetan olakoitokau, baina inguruen 3 familite bizi zirenagoa zin da. Oin gaztiken hola nahi deben bakardadie, dana bakarri nahi debe, eta orduan bakardadiekin bakutze behak ikusi berdu hori. Orduan, zuk ikusten duzunagatik uste duzu, geroz eta jende gehiago dagoela bakarrik bizi dena? Bai gaztik eta bai zarrak. Ni petxesten du baietz, bai, ez dakiz gaitxi, baina bai. Sí, hay más gente, vivíamos más... Jende gehiago dago noski, lehen familiak handiagoak ziren, seme-alaba gehiagorekin. Vivíamos todos en la misma casa... Denak etxe berean bizi ginen ezkondu arte. Bueno, igual jendia nahi xau dau lehenago urtetzea etxetik, eta bakarri bizitzea bere jakitzeko zean bakarri bizitza eta bueno, ondo. Familixak etxea duken bitxartean nire ustez ondo dago. Datu hori kontutan hartuta, bai, baina izango da nik uste igual jende nagusixago izango dela, porque gaztia nik ez ditut ikusten oin dio bakarri bizitzen, ne ingurukua bintzat. Ni uste dut orain jende gitxiago bizi da. Gehien bat gaztearen inguruan. Igual, dago gastu gehiegi, orduan soldata dira gutxiago, gastuak gehiegi, orduan gazteak badaukagu zailtasun gehiago etxeren bat hartzeko edo bat inorekin bizitzeko. Hautatua ez den bakardadea, gura ez den bakardadea sentitu duzu inoiz? Hola bakardadi ez de sentidu. Momentuz hondik pentsau dauketan edadikin ez de bakardadi sentiu, porque beti apoiaute berrestute honaiz alabakin. Así que... Ez dut uste. Sí, bai, noizbait bai. Bueno, igual bai, ez dakit. Ontxe ez daukatola momentu bat bakarri sentidu naizena, baina igual bai egon da, ez dakit. Ez, niz momentu honetan ez. Igual agian iraganean bakarri balin badagoen, bai. Nik esango nuke ezetz, baina galdera zaila, bai. Euskal Autonomia Erkidegoan 43,9% pertsonak bakardadea sentitu dute iraganean edo sentitzen dute gaur egun. Zer iruditzen zaizu datu hori? Baleike,
Zeatiken, segun ze bizimoru eman dezu, nola zeure, nola moldauzean, ingurukuekin, danakin, horrek asko esan nahi du. Zeure nola moldauzean, eta nahi inguruen danak ona tokasatxit, hola, bai, teneure izen naiz, bueno, saltzera zamarra. Bakarri bizi diren batzuk ere jente mordoakin bizi die eta bakarrik bai sentitzen da. Datu altua dela, 53 asko da, bai. Matxarra, da ia da 43%, da ia ez da ardisa, baina ez hori txarra da. Supongo que será cierta y... Pentsatzen dut egia izango dela, banantzeagatik, alargun geratzeagatik. O viudo, sí. Pixkat penia ez, azkenean asko laguntzen dago gaizki zainian bat eukitzea, eta gaina bakarri sentitze balin masa, ondikan gaizkixo sentiko za, orduan pena bada.